Eintzat partidu garrantzitsue, konfiantza pixka bat berreskuratu eta lehen puntua eta garaipena biltzeko. Eguardion Landarango udal pilotalekutik, gaurkoan Udara Kaixabankeko bigarren jaialdikin martxan. Eta, bueno, Garesen hasiera ederra eman zitzaion txapelketari. Gaurkoan Barrokal Orbegozo bikoteak bigarren jaialdie eta puntu premie, ez? Bueno, txapelketa nahiko luzea da, baina lehen partidu galduta eta konfiantza pixkat galduta ikusi zen bikote gorrie. Eta goengoan ze sentsazioekin datozen honea Arako Errioxara. Eta lehen partidue Aldaregia eta Leire Galeano bikotentzat. Bikote berrie txapelketan eta ikusiko da elkar nola hartzen duen bikotea. Eta momentu batetik bestera, lehia bizi hemen Landarongo udal pilotalekutik. Prest lehen dauneko lau pilotarik. Gorriz, esan bezala Barrokal Orbegozo bikotea, urdinez Aldaregia eta Leire Galeano eta epailelanetan gaurkoan Diego Iturriaga. Lehen sakea urdin egokitu da. Eusko duze pilota aukeratzen duen eta nola egokitzen dien pixkoat pilotalekun ezaugarritara. Kiroldegia da, ikusten da, lurren ditun arrastoengatik eta kiroldegiko lurre dela. Eta ikusiko du gaurkoan pilota nola ateratzen denez. Lau pilota antzekoak die, bikote urdinek agian pilota motelxegoa erabiliko du eta bikote gorrie baindarrez geixio den hortan posible da saskin daun pilotaik bizina ateratzea. Andrea Prest, lehen sakerako. Sake hona ezkerpareta bilatuz, Oianak ongi erantzun. Leirek ezkerretik ezkerre iruterdin nengui baztertuta. Oianak pilotatera. Anderak gerri-gerrin jota. Oianak bikain sartu eskun eta bost erdin gurura. Leirek eraman. Aukerako pilota maiintzat. Leirek ongi arrotu. Bost ingurut Oianak pelota bildu. Mai sartuko da jokoan. Leirek gerri-gerrin jota. Oianak ongi baztertu, iruterdin gurura, ezkerpareta joz. Oianak pilota baztertu, Leire sartuko da. Gerri-gerrin jota bost kuadro ingurura. Andrean moztu. Oianak ozta eraman. Ongi luzatu ezker besorrekin, Leirek eraman. Oiana bost erditik, pixkat pilota etxean katara Anderari jokatu, Andere indartxu. Oianak utx, eskubikin. Talentantoa bikote urdinentzat. Pilotak da askoko tantoa, lehen hau izan da pixkoa berotzeko ongi dorriko zaiena lau pilotariei. Eta, ikusiko da ez. Sendotasune
bikote urdinen agerikoa da. Azkenen, bi pilotari oso sendo die eta defentsa handiko bi pilotari. Eta gorrik erasorako bi pilotari eta ikusiko da ez. Garesen baino utxegitek gutxio pilatzen baditu eta beraien joko ateratzen badu beti da bikote arriskutsue. Eta ikusiko da ze gaientzen den ez. Mai sartuko da jokun. Ongi baztertu. Leirek jaso. Oianak aukerako pilota. Zabaletik zabalea. Baina hor zabaleko arrastoan kanpora joan zaio. Andrea sakera. Oianak eraman. Leirek luze-luze. Bost erdingurura. Oianak edarki baztertu pilota. Ezkerrakin bikain. Laut erdiraino. Leirek atzeatu. Mai sartuko da jokoan. Maik zabalea luze. Andreak bildu. Maik zabalea luze. Andreak eraman. Maik aukerako pilota. Berriz zabalea luze-luze. Barrunda. Leirek eskubiz ezin. Hasiera hontan ikusten da ez, zabalen pilota askotan jartzen nahi dela bikote gorrie, kontun hartuta Leire Galeano ezkerra dela, aukera ona izaten da hor zabaleko arrastori bilatzea eta momentuz eraginkor bikote gorrie. Mai sakera, sake osona, 6 ingurutik Leirek eraman. Maik pixka zabaleratuz, Leirek ezkerrakin eraman. Oian naiz paretan sartu zaio, ostatera. Andreak txokora. Maik bixi-bixi, post erdingurura. Leirek ezker pareta bilatu nahien. Oianak atzera. Leirek ongi hiru kuadroan bazterrerantz. Oianak pilota luze moztu, Leirek eraman. Maien aukera. Berriz zabalea luze, eskubikin ongi moldatu da Leire. Keinu Maik, txokora Oianak. Eta hor pilota erori zaio Leire Galean hori. Gutxitan utxe egiten duen pilotari da, oso gutxitan ikusiko du Leire olako pilota galtzen, baina oengoan azken unen hor pixkat mozten hasi da eta txapazpira joan zaio. Mai sakera, zabalea luze-luze, eskubikin, Leirek ezin eraman. Ikusten da Mai ez, bixi ateratzen zaio pilota eskutik, oso bixi dabilki pilota, eta momentuz zabaleko jokaldi horrekin, gustora ez, hor bilatzen dio eskubie Leireri, eta hor, behara ezkerra izenik, beti zailtasun gehixio eskubiko esku horrekin. Eta momentuz, jokaldi hori askotan ikusi diun Mairi. Beste sakeon bat zabalea luze, Andrea sartuko da. Erresto ona.
Oianak bixi-bixi bost erdingurura. Beste pilotakada bat, gerri-gerrin jota. Leirek bikain ezkerpareta bilatuz. Zongi sartutako pilota, Oianak bikain atera. Leirek pilota luzatu, bost erditik. Oianak luze-luze. Bikain gozatutako pilota. Leirek eraman. Maik erki baztertu. Leirek jaso. Gerri-gerrin jota, 6 kuadroraino. Leirek eraman. Beste aukera bat Maientzat. Zabalera luzean katara Andreari. Andreak bildu. Oianak moztu. Andreak ere bai. Oianak eskatu. Gerri-gerrin jota berriz Zabalea. Leire bikain eskubiz. Maili. Atzea, bost erdingurutik. Asko baztertua pilota hori, eskubiz sartu da Oiana. Andreak bikain etxi. Eta tantona Andrean eskutik. Bueno, aginte makile bikote gorrik hartuta zeuken. Oso bixi dabilkie pilota hasiera hontan. Baina Leire Galeanok atzetik bikain erantzun die eraso guzti. Eta gero, Maili hor aukera pare bat eukitu ez do asmatu bukatzen, eta Andreak eukidun lehenengo aukeran, pilota ongi moztuta, tanto osona. Hor Oianak uste baino gehiago tiratu du pilota horrek, hor presteon azpitik sartzeko, eta azken unen botea gora indion hortan eta goiko posturen ezin izan du eraman, eta Andreak sakez lortutako tantoa. Andrea sakera. Ongi etxi. Leirek eskatuta, bikain atzeratu. Mailik mozten hasi da, baina txapa zpira joan zaio. Hasiera hontan, hori, bikote gorria igual, Garesen gertatu zitzaion bezala ez. Indartsu eta jokoan ikusten da beste abiadura bat ematen diola pilotari, baino aldi beren bukatu behar denen eta aukera garbik dituenen utxe egite batzuk pilatuz ez. Eta horrek, momentu hontan aldea mandie bikote urdinei, eta 6 eta 3 aurretik bikote urdinei. Oianak Zabalea huts, Andreak ezin eraman. Oiko oso zaiek izaten die altxatzeko, hor Oianari Zabalea dejadaik hobena bezala atera zaio, efektota guzti, eta gero, Andreak ezin izan do eraman. Sake oso ona guai Mailin eskutik ez, hor 6 erdingurun bikainari do pilota, ezkerpareten itxatxita, eta sake oso ona.
Antzeko sakea, bost erdingurura, Leirek ozta eraman, dejada polite, Andreak eraman, Maik atzea, tanto osona berriz Maikin eskutik. Bixi-bixi ateratzen zaio pilota hasieratik Mairi hori igartzen da eta horrekin mina hundie indezake eta guain saketik asmatzen badu eta bigarren pilotakadan erasoan jokaldikin asmatu arrisko handiko bikotea da bikote gorrie. Zabalera luze, Andrea aterako da laguntzea. Errestona. Oiena bikain atzeratu. 6 erdingurutik, Leirek eraman. Oiena pixka Zabale alde indio. Leirek arro bildu. Oiena kongi luzatu. Oiena. Erdi-erdiko pilota Andreak ezkerparetan ongi sartu. Maik eraman. Beste aukera bat Andreantzat. Bikain jetxi pilota eta tanto. Andreak ere oain arte aukera gutxi izan do, sartzeko joku, baina sartu denetan eta hor mozten osongi asmatu do, ez? Bitanto ia jarraian badamazki hor ongi moztuta, eta Andrea bera ere hasiera ona emanez nor gehiago kai. Ianak eskatu, eraman, Andreak bixi-bixi iruterde ingurun jarri. Dejada Zabalen, eta Maik ezin eraman, oso dejada ona, ez? Hor azken momentun jokaldi aldatuta, bikaini Andreak indun jokaldi hori. Mailen boten iritsi da, baina ezin izan do onera eraman. Biparet Andreak, Maik Zabaletik Zabalea, Leirek eskatu, eraman Oianak, moztu hanketara Andreari, eta hor bai, gainea etorri zaio pilota, egoki guazen Leire berak jotzeko, baina Andreari hanketa jokatuz Oianak tantona. Mai esakera. Erki jarri bost erdingurun, ongi eraman Leirek. Ezkerparetan sartuta, Oianak eraman. Andreak berriz ezkerpareta hori bilatu nahien. Oianak bikain jetxi, oso pilota zai eramando Andreak. Atzera Maik ere gerrin jota, sota manoz Leirek, ezin. Hasieratik komentatu du, ez? Bikote gorrik bereziki bizi dabilkila pilota, eta hor eskun sartzen duenen mamine egiten du, ez? Azkenen atzeraka ateratzen du bikote urdine, eta defentsa lanetara behartu, eta hor bai, pilota astintzen mamine egiten duela bikote gorrik. Nik ezkerrez atera. Leire, ikain jaso. Gehiegi arrotu do Leire kasu hontan eta gora joan zaio.
atxeden txiki bat, lau pilotarentzat, ur pixkatedan eta indarrak berritzeko, hor leire galean honatxe ikusi dezakeu aholkutxo batzuk ematen, beti, bueno, kanpotik ongi hor zalantzain du ez, nik uste, bikote gorri tragotxo bat ikia urbildu dela, baina atxedenik eskatu gabe, eta urdinek, uste zuen, bikote gorrik atxeden aldi eskatu zuela, martxan die berriz lau pilotarik kantxan. Oianak gerri-gerrin jota, leirek jaso. Berriz Oianak pilotaka da ona, eskerpareta bilatuz, leirek eraman. Oianak eskerpareta bilatuz berriz, Maili. Nerea sartuko da, ongi moztu, Oianak eraman. Leirek zabal-zabaletik, eskubiz. Oianak moztu. Nereak ebai. Ongi atzeratu pilotal, 5 kuadroraino. Zabaletik zabalea, leirek eskatu. Eskubiz eraman. Maien aukera. Ongi moztu, 4 kuadrotik leirek arazoik abiaso. Oianak, pixka zabaleratuz. Leirek earki baztertu pilota. Oianak jaso. Andreak atzera. Eta earki hor 4 kuadro inguruan oso ongi sartu dio pilota atzen Andreak. Eta oso partidu parekatu ez, behatzena momentu enten markagaiun. Bi bikotek sendo ikusten die, alternatibak markagaiun, batzuk erasoan, bestek defentsan, baina lau pilotarik beraien maila ematen eta partidu soirik ikusten da ez. Maili gerri-gerrin jota 5 erdi ingururaino. Leirek eraman. Maili getxi. Andreak bikain atzeratu. 5 kuadro ingururaino. Ezker zehar polite. Mailik zabaletik zabalea. Andreak ongizota manoz. Oianan pilota aukerakoa. Leirek eraman. Andrea etorreko da zeko pilota hau eramatea. Eraman baino. Kanpoko arrastoan. Oso pilota zaie eramando hor txokoan leirek ez. Hor Maili berak bigarren boten izan dela galdein dio epaileri, baina nik uste lehen boten garbi izan dela. Eta tanto polite lau pilotarin eskutik. Maili sakera, zabalea, baino zabala eragi ez, hor asko arriesgatu do sake horrekin. Garesen esaiatu zen olako sake bat iten eta emaitze bera izan zuen. Ege da gaurko partidun, beste saiakeran bat indula eta ongi atera zaiola, baina guaingoan gehiagi arriesgatuz zabaleko arrastotik kanpo ez. Hamaika eta hamar, bikote urdin aurretik. Sake hon Andreak, 5etik Oianak eraman. Andreak aukera, hor bote altu xamarra indio ez, ez da pilota hortara ongi jarri, hankak lurren jarri gabe zitun eta mozten hasi denen txapazpira joan zaio. Hamaikana, berdin. Ikusko duengoan Mailik ze
erabaki hartzen dunez, goin arte askotan sakatu du Zabalea, azkeneko sake falta horrekin, baliteke goin ezkerpareta berriz bilatzea. Goingoan indun bezala, sake ona, 5 erdingurura, eraman. Maiik dejada txokoan, Andrea ongi jaso, aukerako pilota bianantzat, gerri-gerrin jota 6 kuadroreraino, Leirek jaso, Oianak ezkerrakin bikain atera, Leirek ezkerretik ezkerrea, 5 erdiraino, bikain Oiana, nor baino norbi atzelarik, Mai sartuko da jokoan. Bikain etxi, Leirek eutxi, Maiin aukera, eharkin mozutako pilota, Leirek eskatu, bikain Leire, Leirek eraman, Maiik ezkerrez jaso, Andrea, jetxi, Leirek eskatu, ezkerretik ezkerrera, Oiana eskubi sartzeko aukerakin, ongi Leire, Oianak pilota zaila atera do, Leirek Zabalera xeo, Oiana bildu, Andrea sartuko da jokoan, Maiin aukera, Zabalera luze, Andreak eraman, oso Zabalera, barrunda, Leirek bikain eraman eskubiko eskukin, Oianak ongi atera, Leirek txokora, Maiik erki moztu, Andreak luze, tanto oso gorra ez, pilotaka da askokoa, bikotek aukeraki, baina goengoan Maiik eharki ukatu du ez, horre txokoan indako jokaldi horrekin, buruz gain kasi pasatu do Andrea, eta oso tanto ona Maiin eskutik. Asko gortzen nahi da partidu ez, pilotaka da asko, erritmo oso bizin jokatzen nahi die, pilotari asko emanez, eta bueno, ikusiko da ez, egia da, temperatura aldetik nahiko giro ona da hola hemen pilotaleku barrun, eta lau pilotarik de fisikoki oso ongi prestatutako pilotarik diela, baina egia da 12 eta 11 momentu hontan gorrik aurretik dizten hontan, partidu gortzen nahi dela eta pilotaka da asko ematen nahi diela lau pilotarik. Mai esakera, sake ona ezkerparetan sartuta, gerri-gerrin jota bikain, 6 kuadroreraino, Leirek eraman, Oiana ezkerrak sartuko da, Andrean aukera, ongi baztertu, Oianak arazoik gabe eman, Leirek eraman, bikain Oiana 5 erdingururaino ezkerparetan sartuz, Leirek jaso, Maiik luze jarri, Andreak jaso, Leirek atzeratu, postkuadrotik Oiana bixi-bixi, 4 erdingurura, eta oso tantona Oianan eskutik ez, horre gerri-gerrin jota 5 erdi ingurun jarri do pilota, ezkerparetan itxatxita, eta oso tantona Oianan eskutik. Guantxe aldetxoa bikote gorrin alde, 13 eta 11 markagaiun aurretik, bitantoko alde irikitzea lortu due, eta ikusiko du mendik aurrea zer gertatzen den. Sake oso ona Maiin eskutik ez, horre 6 erdi ingurun ezkerpareten bikain sartutako sakea izan da. Oso sakatzaile ona da Mai ez, egia da bai igual lehengo egunen garesen etzula inbeste asmatu sakez, baina gaur saketik berriz mine iten nahi da.
Hirugarren sakea lortu duna Mailik. 14 aurretik bikote gorrie. Antzeko sakea ezker pareta gaixokin, Leirek eraman. Mailik luze, gerri jota. Oianak eman. Bikain, Oiana ezkerrez, luze. Oiana muenein pilotari asko ematen ez, pilotaka da bakoitzen asko askatzen, eta asko ematen nahi zaio pilotari, eta deseroso xamar ikusten dena guain momentu honetan Leire bera da ez, eskun pilota ezin sartuz, eta bueno, lehen esan du ez, oso gutxi utxe egiten duen pilotari edela, gaur ba, bueno, normale baino utxe egite geixio pilatuta dabil, eta bueno, momentu honetan ba, bikote gorrik aldetxo polite hoita birako bide hortan. Momentu honen eskatutako atxeden aldie, ba, bueno, pixkat ideiak freskatu, botilleroan aholkuk entzun, eta ja pixkat partiduko tendentzie aldatzea lortzen duen bikote urdinek, eta bikote gorrik kontrara, ba, bueno, guain arte iten nahi dien lanakin jarraitu, ez? Azkenen, bueno, lan hona iten nahi die, oso bizi dabilkie pilota, eta bizitasun horrekin bikote urdinei mine iten, ez? Oiana asko ematen nahi zaio pilotari, asko da luzatzen, eta Leire, ba, bueno, askotan atze alde hontatik, ba, pilota ezin ekarriz, edo, bueno, behintzat ekartzen duen ba Mailiri aukerako utziz dabile, eta, bueno, momentuz bikote gorrie indartxugo. Sakera Maili. Berriz esake harra boster dingurura, Leirek bikain eraman. Oiana, ezkerpareta bilatuz. Ongi Leire. Erki baztertuz pilota, Oiana bikain atera, beste aukera ba Leirentzat. Dejada txokoan, Mailik erki moztu, Andreak jaso. Oianak eskatu, bikain atzeratu. 6 kuadrotik, Leirek jaso. Mailik ere bixi atzea. Asko kargatzen nahi azken alde honetan jokue atzekalde honetan, ez? Oiana pilotari asko ematen eta Leire hemen dabi atzetik, baina Andreak ba, sartzeko aukeraik gabe, ba, pisu gehiena Leirek hemen atzetik momentu honetan. Andreak eraman. Oianak berri zabaldu. Leirek eraman. Maili berri ze oso atzea, boster dingurura. Leirek jaso. Eskubiz, Leirek jaso. Maili ongi bildu, Andrea sartuko da. Txokora dejada txokoan. Andreak ongi eraman. Oianan aukera. Bipareta, Leire, bai, eraman. Oso atzera, Andreak jaso. Ongi bildu. Leirek ongi bikain. Oso tanto gorra batez ere Leirentzat, ez? Asko aide kargatzen atzekalde honetan, askotan eman beharra tanto beren, eta bueno, ikusiko du, ez? Fisikokire nola eragiten dion Andreak, ba, bueno, horre aukera hundik ez dauke, baina 4 kuadro ingurura atera beharko luke pixkoak laguntzea. Oianak ietxi, Andreak oso pilota zaien eman, Oianak keinu, atzea, Andreak sota manoz, ongi. Mailik berriz atzea, eskuin sota manoz ez Leire.
Oso ongi da guain bikote gorri ez, azkenen pilota oso indartxu dabilkie, indarra hundikin, eta bueno, defentsan dabil erabat bikote urdine, eta lan zaietan ez, azkenen erabat behartuta dago hemen atzetik Leire Galeano, Andreak defentsa ikaragarri erakutsi dotan tontan, baina defentsan bakarrik zaie da ez, bikote gorri oso sendo momentu hontan, eta mina hundi inez beraien bizitasunekin, eta pilotari ematen nahi dien abiadura handi honekin. Masei eta Meika bikote gorri aurretik. Berriz esake ona, Leirek eraman. Beste pilotak adaun bat Maien eskutik, Leirek bikain atzeratu. Oiana ezkerpareta bile, luze-luze, Andreak eraman. Maiek aukerako pilota. Pilota astindu. Boster dingurura. Dejada, Andreak eraman. Ongi atzeratu, Leire eskubiz. Eraman baino Zabaleko arrastotik kanpora. Oso erasokor bikote gorri ez, indar haundikin berriz tontan, eta defentsa lan onainagatik bikote urdine nagusi da momentuz bikote gorriek kantxan ez. Beste abiadura ematen nahi die, eta ezintasun pixkoan abaritzen zaio momentu honetan bikote urdineri ez. Defentsa lanen bakarrik dabiltzelako, eta aukera oso gutxi erasora pasatzeko. Sake osona. Maiek atzea, Boster dingurura. Earki ezkerparetan, Oianak. Maiek atera. Leirek orain izan dezake aukera, baina ezkerparetan sartu zaio. Maiek Zabalen luze-luze, berriz eskuinekin sartzea behartuta. Oianak ezkerrakin eraman, Leirek jaso. Hanketara Andreari, Andreak pilota etxi. Maiek eraman, Andreak eukezak aukerako pilota. Oinetara, ezkerpareta bilatuz, Maiek arazi gabe eman. Dejada, baino, zaio. Oingoan dejada hori Leireri atera ez. Bai, Leire bera pixkoa ternegatuta ikusten da, ez? Ikuste, badakie hor defentsa lanen dabiltzera, erasora pasatu nahi izan do dejada horrekin, baino ez asmatu, ez? Zaila da ere, ikusita bestek menden hartzen zaituela egoera hortatik ateratzea, dejada horrekin saiatu da, baino goingoan lortu gabe. Sakera Maili. Leirek eraman. Boster ditik. Leirek jaso. Oiana sartuko da jokoan. Oso pilotaka da ona. Lauter dingurura ezkerpareta joaz. Oin pixka zabaleratuta. Leirei gainera etorri zaio. Maili. Lauterdi bost ingurura, Leirek eraman. Berriz atzera. Leirek eraman. Eskuinekin eskatu. Oianak hanketara Andreari, Andreak jaso. Bikain atzeratu Oianak, Boster ditik Leirek. Eraman. Ezkerparetan bikain sartuz. Andrea sartuko da jokoan. Pilota earki etxi, Maiek ongi atera.
Andereak bikain jetxi, Maiek eraman, Andereak eukezak eukerako pilota, berriz moztu, Maie ongi jarrita. Leirek deja dagoengoan bai, Zabalen, baino, ozta badare. Zabaleko arrastuan gainen edo ingurun, hemen errepikapenenea hobeto ikusi dezakeun. Oso gutxigati, baino, kanpora joan zaio. Dejada hori, bigarrena dauke segidan, pena izan da, ze oso ongi botatako dejada izan da, baina zorteik gabe, bueno, horre, kanpora joan zaio. Mai, esakera, 19 eta 11 markagailu momentu honetan. Eramateko sakea zirudien, hor ezkerparetatik ongi atera zoiolako, baino Leirek ezin izan du eraman. 20 eta 11, orain bai bikote gorrik garaipena oso gertu, eta konfiantza emango dion garaipena, ez? Garesetik nahiko burumak urratea zen bikote gorrie, bien arte utxegite desente pilatu zituelako, baina gaurkoan oso partidu txukune eta serio egiten nahi die, utxegite gutxikin, eta, bueno, 20 eta 11 momentuz markagailu. Geri-gerin jotako sake hori ezin eraman Leirek, 21 bikote gurunt. Hor gainea etorri zaio pilota ez, Maiek asko astindu du pilota hori eta gainea etorri zaio. Hogeita bagarrena, Maien azken sakea. Dariz esake ona, Leirek ongi eraman. Oianak bikain atzeratu, 5 ingurutik. Leirek jaso. Ondoreak eraman. Maili. Leirek, zabaldu. Oianak ongi eskatu, ezkerparetan sartu, Leirek atzeatu. Oianak bixi-bixi. 5 ingururaz. Maiek ere luze-luze asko haidie kargatzen hemen joku ez. 6 ingurutik atera, 6 kuadro ingurutik atera gabe da bile Leire. Eta beti atzetik lan zaiekin ez. Oain hor bote txarra indio Leirei eta bueno, 22 bikote gorrintzat. Garaipena bikote gorrik, 22 eta 11 irabazita, honek konfiantza emango dio bikote gorriri, garesen etzuelako garaipenik lortu, eta bikote urdine aldiz, ez zinen ez, nik esango nuke lehen zatin eutxi diola bikote gorrin erauntxi horrei edo abiadura horrei, oso partidu gorra izan da partidu erdira arte, markagailun berdinketa hundikin, eta erditik aurrea utxin dela partidu ez, horre nagusi izan da batez bikote gorrin joa, eta gaur oso sendo ibili die eta pilotari asko emanez, eta bikote urdine, defentsan gogotik saiatu den arren, gaur igual Leire galean pixkate konfiantza gutxixiokin normalen ikenez itxon utxegitek pilatuta, eta defentsa lan hortan bakarri zaila izaten da partiduk aurre ateratzea. Ea lau protagonistak zer kontatzen duten jarraien. Zorionak neskak, egun gutxi barrun, garesetik lantaronea,
Baina nik uste sentsazio oso ezberdinekin, ez? Oso sendo gaur bikote gorrie eta pilotari asko emanez. Bai, nik uste gaur oso komoda sentidu bazera bai Oiana eta ni frontoian, gaur eskuti pelota bizirtetze jan, eta nik uste kriston partioa indugula, Oiana atzian eman eta ni aurrean neukanean bukatzen, eta oso gustora gaurko indako partioakin. Hori da Oiana, lehengoan engarezen hori utxe egitek ziela eta pixkoat ernegatuta bukaera, baina gaur oso partidu sendoa, oso gutxi utxe inda, eta batez ere pilota eskubitik oso bizi ateratzen zaizula nabaritzen zen, ez? Bai, hori da, egun batek bestea nola aldatzen azkenin gaur azeratik nahiko komodo hasi naiz, eskutatik ondo atatzen den pelota, goza baiten hon, da hor izitea azkenian aldie, gozatzen zunean bazartu, eozer gauzaitik gore komodo sentitzen zea, eta azkenian, geho maientzako aukerak etortzen zin aurrien, da ondo ibilik gaur. Puntu garrantzitsu ezen, azkenen, egia da txapelketak badula ez, guainik partidukoa ditula, baina aurrenekoa galduta bigarren hau eskuratzea garrantzitsu da hor sailkapenen goien jarraitzeko, eta hemendik aurrekoak nik uste konfiantza gehiokin jokatuko dituzuela. Bai, txapelketa oingoz bi partio bat ditu, bat irabazi bat galdu, baina txapelketa segidu ditzen da, Oiana eta ni lan asko gelditzen dara bainik, eta segiduko entrenatzen, urrengo partidua nola juten da, eta puntua lortzen dugun. Oso ongi bikote gaur disfrutatu eta guztua joango zate etxea. Eskerrik asko. Neska gaur ez da posible izan, pixkoat bi zati izan ditu partiduk, partidu erdi arte oso ongi eutxi diozue, ameikanare ia berdinduta joan zate, hortik aurrean ikuste bikote gorrie nagusi izan dela, batez hori leire zuri asko kargatu zaitu eta oso bizi bilidu delako gaur pilota, ez? Bai, partido gogorra izan da, hasieran nik uste hobeto aguantadura, baina hor ez dakit bera beto hori nahi, zerak nahi gehiago kargatu dozte eta lortu da bez pixkat kargatia, nibe hasieran ondo sentidu nahiz gero pixkat okerra eta ez da posible izan gero aurreatzia eta hori. Hori da, Andrea, hasieran eutxi duzu eta defentsan saiatu za, baina egia da, gehienetan defentsa lanen ibili behar izan dozola, erasoan izan dituzun gutxik, ongi aprobetxatu dituzula, baina defentsara asko behartu zaituela. Sí, como dices, pues al principio hemos andado mejor, íbamos más atacando que defendiendo y a mitad del partido ellas han mejorado mucho y estábamos nosotros defendiendo y cuando defiendes pues tienes pocas oportunidades y ellas han aprovechado las suyas. Txapelketa hasi besteik ez da, lehenengo partidue izan da zuentzat, urrengoa latasan izango zuen partidu garrantzitsu ere bai, eta ilusio horrekin hurbilduko zate latasa, hemendik aurrea puntu bile eta garaipenan bile. Sí, tenemos que mirar para el siguiente partido, esto no ha hecho más que empezar y pues ya mentalmente prepararnos para el siguiente y a por todas. Oso ongi neskak, sorteon urrengorako eta laster arte. Eskerrik asko. Hau izan da gaurko jaialdi Lantaronetik, nik uste partidu ona ikusi dula orokorren, partidu erdiera arte oso berdindua izan dena, eta batzuk erasoan ibiligatik bestek defentsan bikain erantzuten zuen, eta gero gaina Andreak bukatzeko aukera eukidunen errematetxoak einez, baina gero egia da partidu erditik aurrea utxin dela, ez? Oiana eta Mai oso sendo pilotari ikaragarri emanez, eta partidu osona burutu duela Maiera arte, eta gaurkoan puntue Mai eta Oianantzat, eta guk asteburu hontan eman beharrekoak eman ditu, eta datorren asteburun indartsu itzuliko ga, ez? Asteburu bete-betea daukeu, hien abuztuak Irun Mendigorrian hasiko ga Udara Kaixabankeko jaialdikin, eta hortik abuztuk lauen iganden beste bi jaialdi indartsu etxarriaran atzen eta latasan bertan, ez? Orduan, datorren astea bete-betea izango da guretzat, plazer baduzue bertaratu gu ikustea, eta bestela YouTubeko kanalen beti bezala partiduk ikusteko aukera izango zuen. Eskerrik asko eta arratsalde on ona pasa.